Badabil podcasta eta bideo podcasta. Hau, Bamets, kontutxo bat. Gogoratu gelitu ginela gaur grabatuko genuela promo bat Durangorako. Presio gabe, Lander, egia, aztua nuen. Besterik gabe ez, Laster, ITV podcasten, Durangoko azokaren podcasta, patatan. Bai, baina pixka bat politago esan da. Esan sortzaileak mai baten bueltan elkartuko ditugula, holako zerbait? Bale, ados. Izenak, noiz hasiko den eta hori dena, ez? Bizpahiru izen nahiko, datak eta hori sartuko dituzte haiek. Bale, Izaro, Julen Apeia eta Jon Celestino, adibidez? Adibidez. Durangoko 58. azokaren fantasiarako egile gazteen ekarpena Amets Aranguren egidatuta. Badabil, azaroaren 24 EITB podcasten eta EITBren YouTubeko kanalean 3 ekoitzita.